Kaixo, hemen Donostiako etxe rurala. Zer nahiko zenuke? Zita bat. Ze egunerako? Otsailaren 6an. Ta ordua? 11etan. Bale, eta zenbat logel? 2. Bale, begiratuko dut itxoin. Mesedez. Ordenagailua gaizki dut. Hemen agendan begiratuko dut. Bale? Bale. Bale, bai dugu lekua. Eta logela juntu nahiko zenuke? Bai. Bale, eta bufeta egun guztietarako? Bai, mesedez. Eta azkenik, zenbat egun zarete? 3. Bale, ondo dago. Agur. Ring. Kaixo, pitzestelete pitzen etxea, zer nahi duzu? Kaixo, 4 pizza nahi ditut. Bat urdaiazpikoa, 2. 4 astazkoa, 3. bizi-bizizkoa, eta 4. extra bizi-bizizkoa. Eta jarri ezazu 2 kilo bizi-bizi. Eta Coca-Cola bat. Bale. 69,99 euro dira. Bidalketa 8 euro gehiago dira. 30 minutu tardatuko duzen gehiago nahi duzu. Ez, Arriola ibilbidea 32 3B. Agur. Rin. Bai, Osakidetza zentroa, nora duzu izena? Nire izena Sofia da. Bale. Zer gertatzen zaizu? Tripako mina handia dut. Eta zenbat egun daramatzazu horrela? Gutxi gora bera 3 egun eta errebizio bat nahi dut. Bale, lasai, biharrakian 4 egunetan. Ez, okupatuta dut. Eta larunbatean 5 erditan. Bai, perfecto. Bueno,